Apa, Ibai Elzaganaz, Mungiako EH Bilduko kide eta zinegotzie. Joan da urriaren 29 osoko bilkure eduki gendun, eta hau izen da 2008ko martxotik egindan lehenengo osoko bilkura presentziala. Osoko bilkura honetan puntu pilo bat eduki gendu zen eztabaidatzeko, gehien bat sasoi honetan beti gertatzen dan alez, eztabaidagai eduki gendu zelako udal tasa eta zergak arautzen dabezen ordenantza fiskaletako aldaketak. Horren barruen gobernu taldeak irizpide orokor moduen planteatzen zeuen tasa eta zergak 2022 zehar bebai izostea. EH Bildutik aldiz erizten dugu bizi dugun moduko egoera baten aurrean ondino garrantzitsua badala herritarrei babesa eskaini ahal izatea eta emoten diren zerbitzuek kalidadekoak izatea, eta horretarako ezinbestekoa da diru bilketa. Zentzu horretan eta beti planteatu izen dugun moduen uste dugu dekonak ordaindu behar dauela eta gehien dekonak gehiago ordaindu behar dauela, eta zentzu horretan planteatzen gendun guretzako izostea barik igoera orokor bat planteatu alzala, txikia basan be, eta edozein kasuten gehienez 1,5koa izen behar zala igoera hori. Zelan ez, jakitun gara egoera honetan jente asko oso txarto pasetan dabilela, eta horretarako guk planteatzen gendun hobari eta diru laguntza multzo zabal bat diseinatu behar zala. Eta eduki ez gain guk ordenantzatako aldaketak lantzeko prozedura falta ikusten dugu. Guzti hori dela eta EH Bildutik irizpide orokor modure erabaki gendun ordenantza fiskaletako aldaketa guztietan abstenitzea, eta kasu batzutan gobernu taldeak egindako proposamenekaz ageriko desadostasunak eduki gendu zen euretako batzutan, eta horretan ezezkoa bozkatzea erabaki gendun. Guk luzatutako proposamenen artean alde batetik ondasun egiezinen zergan planteatzen gendun gutxik deusen bigarren etxe bizitzei 150ko errekargu bat ezartzea, ibilgailuen zergan bebai planteatzen gendun betiko moduen irizpide progresiboa ezartzea. Zerga horren kuota kalkulatzerako orduan, hor udalak aplikatzen dau koefiziente biderkatzaile bat, eta guk planteatzen gendun esan irizpide progresibo hori bebai koefiziente biderkatzaile horretan aplikatzea gaur egun egiten ez dan zozer. Zaborren tasan be planteatu gendun errenta bajuko familiei eta norbanakoei diru laguntzak eskaintzea, eta jarduera ekonomikoen zergan hobari bat 150%ra heldu alzana, euren plantillak kontratu mugabekaz handitzen dabezen horrentzako, eta kasu honetan zuzen dute kolektibo jakin batzuei. Hau da, bai emakumeak, bai 30 urtetik berakoak, zein lan munduen sartzeko arazoak dekiezen kolektiboak era horretara kontratatzen dabezen horrentzako. Ordenantza fiskalez gain, beste hainbat puntu egin duzen, kasureko migraziorako euskal itunera atxikitzea, Mungiako udala. Kasu honetan, hau EAE mailako marko bat izango zen, EH Bilduk horretan proposamen batzuk helarazi dotzoz Jaurlaritzari, momentuz aintzat hartu egizen ez direnak, eta guk udala honetara txikitzeko be, eskatzen gendun horrezek hiru eskaera horrek bebai Jaurlaritzari bideratzea. Bere horretan mantendu zantestue hori dela eta, gu printzipioz itun horregaz edo marko hori osatzeagaz eskauz desadoz, baina gure proposamena aintzat hartu bezanez, abstenidu egin ginen bozkaketan. Beste puntu bat izen zen, hiri hondakin solidoen kontratuen, hori Ferroser deitzen den enpresa bateri esleitu jakon bere momentuen, eta orain Ferroser enpresak eskatu dau lagapena egitea beste enpresa bateri, Zespari kasu honet. Guk batzordean planteatu gendun izen zen, gure ustez momentu edala bai errefusagaz eta organikoagaz dekogun sistema eraginkortzeko eta hobetzeko, eta sistema aldatu behar zala. Kasu honetan beraz, lagapenari dagokionez abstenidu egin ginen. Beste kontratu bati dagokionez, kasu honetan udaleko energia elektrikoaren hornidurarako kontratue, Iberdrolagaz eginda dauena, hau luzatzea erabaki behar zan, proposamen bat egin gendun, eta zan kontratu hau etetea, akordio marko horretatik urtetea eta esleipen barri bat egitea. Eta esleipen horretan baldintza modure esartzea energia elektrikoaren hornidura
hori 100% izan beharko zala jatorri berriztagarrietako energia. Gure proposamena esan aintzat hartu izen eta osoko bilkurara azkenean puntue bere horretan eroan zen bosketara eta gu abstenidu egin ginen. Beste puntuetako bat izan zen gobernu taldeak ja aspaldidanik aurreikusite eduki dagoen asmo bat, auzotaxi izango zena, hau azken baten da taxi zerbitzu bat herrigunetik kanpoko auzoak herriguneagaz lotzeko zerbitzu bat, erabiltzaileek erabili ahalko dabena presio murriztu baten. Danok egon ginen hau saiakera egiteagaz ados eta hau batez onartu izan zen. Bestalde batetik, kreditu aldaketa barri bat bozkatu behar zen, ja urteko 2021 honetako 12garrena, esan behar dugu buruz nabil eta ez dut kopuru zehatza ondo emongo, baina esan behar dugu 2021 honetan kreditu aldaketetan 11 milioitik gora onartu direla dagoeneko. Kreditu aldaketa honetan bebai gu abstenidu eginen. Eta bozkatu beharreko puntuekaz bukatzeko, beste bat eduki gendun, kasu honetan mankomunidadeko edo gizarte zerbitzuetako lokala leku aldatu behar da, lokal barri batera mugitu behar da, modu temporalean. Orduen lokal barri hori egokitu behar da eta horregin behar diren lan horrek interes berezikotzat deklaretako puntue proposatu zen. Kasu honetan bebai, danok egon ginen ados eta hau batez onartu zen. Eta osoko bilkuragaz bukatzeko eskari eta galderen puntu proposamen bat luzatu gendun, hasikeran esan duten moduen 2008ko martxotik hau da egiten zen lehenengo osoko bilkura presentziala. Denbora honetan bilera telematikoak egiten egon gara eta osoko bilkuren kasuen bilera telematiko horrek streaming bidez emoten ziren. Guretzako streamingen mantendu behar dela, jenteak aukera egiteko dagoen lekuen dagoela streamingez jarraitzeko osoko bilkura eta beste alde batetik, behin streamingez emonda osoko bilkura hori, bideoan jasota geratzen danez, bideo horrek eskegi eta jentearen eskure jarri beharko zirela, bai web horrien edo danadalako bitartekoaren bidez.